naiz, Zumarragakoa, eta bueno, ilustratzailea naizela esaten den normalen, baina bueno, gaur egun ja pixkat termino hori zabaldu da, ez, sormenarekin egiten dut lan, uste dut hori dala nere lana. Ba, ni Oihane Vicente naiz, gizarte langilea eta dantza mugimendu terapeuta. Eta, bueno, baita Oierrek esan duen bezala, sormenakin egiten dut lan, eta batez ere Oierrekin elkartzen naizenen. Osea, como sormenaren bikotea. Ba, niri egia da oso urruti geratzen zaitela berez baserriaren terminoa, oso kalekumea naiz, baino baserria niretzat izan da lanerako toki bat, eta batez ere Igartu beiti, osea, hemen deskubrituet berez baserrian berezko hori, eta hor sartu dut baserri hitza nere lanean, eta baserria esango nuke dala lana, natura eta tokia. Ba, niretzat baserria da etxea, txikitatikan, bueno, nere bai, txikitako denbora asko pasatzen nuelako baserrin, familia, osea, bi gurasoen aldetikan, bi aldetatik baserria daukatelako. Eta bai, izan da etxea, segurtasuna emate egiten leku bat, eta naturarekin harremana eskaintzen ditena. Ba, suposatu nahi dut, lehenengo kontaktua Igartu beitikin eukiko nola eskolatik etorrita, pentsatzen dut. Eta gero familiekin ere etorri izan naiz, eta batez ere lanera. Osea, kaixo Oier eta Oihane bezala asko etorri galako lanea tailerrak eta egitea, eta hor uste dut kontziente izan naizela Igartu beitirekin eukieten kontaktuaz. Ba, nik lehenengo kontaktua Iratin bidez, lehenengo tailerra egin genuelako Uxuekin, musika eta dantza tailerra egin genuen familian. Eta gero ja, ba, urtero etorri galako, gero Oierrekin, eta urtero etortzen gea. Bat erraztasunagatik. Ze Igartu beitik proiektu bezala eta atzean daukan lan taldea beti dago, laguntzeko prest eta beti eskaintzen ditu erramientak, eta hori eskertzekoa da egia esan gure lan hain arraro honetan, eta gero uste dut eskaintzen dituen baliabidek ere, ba, haur eta familiekin lan egiteko, ba, marabila badirelako. Natura daukazu eskura, historia daukazu ere eskura eta beti zabalik, eta hori haurrei eta familiei gerturatzea, gu izatea giltza hori, ba, uste dut horregatik dala aproposa Igartu beiti. Bai, nere ustez, osea, Igartu beitik daukan balio erantsia edo da hori ez, naturan daola, eta lau paretetatik ateratzen dala, lurra eta zerua aldi berean, eta horrek dauka, osea, hori da nere ustez Igartu beitik potentziala. Hombre, ba, zalantzarik gabe. Baliagarria dira ekintza, ekimen, esperientzia, tailer, saiatzen garelako batez ere, eta hemen Igartu beitin natura, hau da lurra, airea, historia gerturatzen, ba, egunero batez ere kalean bizi diren eta kalean jolasten duten ume horiei. Orduan, claro direla, baliagarriak, eta nik uste etortzen danak eskertzen digula pila bat, hori. Bai, uste dela baliagarria dela. Naturak eskaintzen digulako beste ikuspegi bat sortzeko, eta hori familiakin egitea uste dut dela opari bat, gaur egun oso okupauta bizi gean mundu baten eta oso azkar, ez? Naturara etortzea eta gauzak lasai hartzea eta denbora hartzea elkarrekin ondo pasatzeko, ba oso aberasgarria. Bai, osea, berez da geratzeko aitzaki bat, ez? Hain presaz bizi gean gizarte hontan gelditu eta familian arreta jartzeko aitzaki bat dira gure tailerrak, esperientzia X horiek. Ez dakit, nahi ematen dit kriston lasaitasuna ez dela honea, osea, etortzen naiz beti superpozik, osea, da plazer bat hemen lan egitea da, osea, gaur ere bai etorri gara superpozik Igartu beitira, ez? Ja, berez esaldia da beti aldapa igotzen ari ganen errepikatzen dugun berdina. Ke maravilla gure lanari esker holako tokitan ahal degula lan egin. Nik uste hori dala pixkat esaldia.